Tapacórica. Behin abian jarrita, emozio gurpila, garrasiak musika, pozata iskan bila. Bat dira burmuñeztarri, bihotz ta orkatila, ta zeder bularreko estandatxo isila. Kontra esanik gabeko sentimentu naspila, euskaldun izatearen arrotasun umila. Besten monopolio ez da zapalkuntzena, o euskaldun zaharren nagusi sentipena. Zein bertan sortutakoen oinordeko tzarena, korrika guazen artean lurra huetan barrena. Badugu gure baitan zer landu zer ordena, justizia soziala bada elkartzen gaituena.